ikusgarria izan daiteke gaurko estropada. Erne abiatu dira eta badoaz laua. Hortxe doaz Hondarribiarrak etxean, zalen laguntzarekin garaipen handi bat lortzeko gosea dute. Hor baina nozen gizonek. Bigarrenetik egungo txapeldunak Urdaibaikoak azken bi edizioak irabazita eta bandera premi galantarekin demoraldi honetan entenatzaile aldaketaren ostean. Hirugarrenetik hortxe dira Kaikutarrak, hemen ez dago kuporik, ez dago mugarik. Plantillako indar guztiak hortxe tostetan kokatu ditu Jose Luis Kortak. Laugarren kaletik Orio, luze, arraunean azken asteburuan emandako aurrera pausu hori baiestatzeko asmoarekin. Buruan Orio segundo batera Kaiku eta Urdaibai, 2 segundora Hondarribia. Hondarribia lehen kaletik eta gaur aldaketa aipagarri bat, Osertza Aldai eta Aritz Gallego ditugu hankekoak Hondarribian, eta Carlos Mendizabal indartsua erdikaldera bidali du, orain artean hankeko lanetan izan delako Istriborretik hori da Mikel Orbañanosek erabakitako aldaketa bat, eta kuadrilla indartsuarekin gogo biziz Hondarribiarrak. Hori eta Kaiku buruan 2 segundora Urdaibai eta Hondarribia. Bermeon ere aldaketatxo batzuk, bai, hori mimo handiz prestatu du. Entenatzaile berriak Iker Zabalak eta gaur Carrion eta Milarez hankeko lanetan. Hori eta Kaiku buruan 2 segundora Hondarribi eta Urdaibai. Eta tosta aldaketak ere bai, Anika eta Fortularrumek, eta bueno, saiatu da. Gauzak bere onera ekartzen, iasko bide onera ekartzen saiatu da. Iker Zabala. Urdaibai momentuz azkena da 3 segundoko atzerapenarekin. Kaiku eta Orio buruan 2 segundora Hondarribi. Kaikutarrak Bizkaiko txapeldunak dira aurten eta gogo galantarekin Euskadiko txapelketa honetan garaipena lortzeko eta kupori gabe esan bezala onentsuenekin ari da Jose Luis Kortaren kuadrilla. Segundo bateko errenta orain Kaikuke Oriori. Eta Orion Gorka Etxeberria patroilanetan, eta hemen ere barruan da gaur, arazo fizikoak aurreko asteburuan ere 2 estropadak egina gainditu ditu, Asier Kolinak, eta hortxe ditugu biak. Buruan Kaiku segundo batera Orio, 2 segundora, Hondarribi 4 segundora, Urdaibai, eta orain Iker Zabalaren hitzak bere mutilak hortxe ditugu, egungo txapeldunak erronka latza dute Bermeotarrek. Ikusten da ez ligan horri bilia gara, parekatu dutanak. Bueno, aste honetan entrenamiento oso politxek egin dugu, 13 horralariak geratu nahi, eta astelenetik danak gara batera entrenaten, eta ikusi denez trainuru askoz politxak gabila, eta nik uste dut gaur Urdaibai, benetako Urdaibai ikusiko dela. Zein da estrategia gaurko egunari begira, zeren gaur bandera gozea ikaragarria dago, hemen arituko zareten hon artean, ez? Bueno, estrategia betiku, urten fuerte, aurri hartun albadan, lehenengo goziagoan lehen duten bagaran, eta generalina txapelketa guztietan lehen heltzen dana, estropada erdia eskuratuta dago, eta hori da estrategia. Egungo txapelduna zarete, azken 2 urteotan txapeldun, horrek presio bat ematen dio zure kuadrillari? Ez, presiorik ez, guk bakigu non gauden. Aurten igestik ona ikusten da trainio puruek itxea da biela, Eskanioko asteetan egin duten kanbizuketan ikuste dut frutu mungo dagoela gaurko estropadan. Eta gure objektibo principala gaurko estropada. Gero liga ikusitxe puruete kartak eskuratu, ostuko dotez, gaurko estropada benetan markatu dakot. Eskerrik asko. Bermeotarren markatuta gaurko estropada. Momentuz 2 ontzi galdu dituzte. Kaiku erakustaldi ematen ari da. Orio ere oso sendo segundo batera. Hondarribi 3, Urdaibai 5, momentuz albiste hau da. Urdaibai estabilela nahi bezain ongi lehen luze honetan baserri. Horre bigarren kaleoitatik ikusten dugu orain lauin artean atzetik, ez du asko, lehenengo luzea da, 4-5 segundo, eta orain ikusiko dugu Kaiku hor bere diferentzio markatu nahian, eta ziabogan ondoren nola irteten dien lau taldeak, ez? 3. kaletik Sestaokoak estropadaren buruan, Jose Luis Kortaren kuadrilarentzat 4 minutu eta 49 segundo. Hondarribiarentzat 3 gehiago, Oriorentzat ere bai.
bukatu maniobra behar bada azkarrago Hondarribiak, baina parean Hondarribi eta Orio, eta Urdaibai 6 segundora laugarren tokian, eta estropada dugu hemen, eta ikusi beharko da gainera, Urdaibek orain jotzen ez badu eta tartean hor segunduren bat irabazten ez badu, horrek agian aukera emango dio Hondarribiari norabidea pikin bat aldatzeko, ez da, Baserri? Ikusten da oraingoz pixka bat zatituta, hor Kaikuk hirugarren kale horretatik burua mantentzen du, Hondarribiak lehenengo kaletikan lehia estuan. Begira, Baserri, begira datuak, aztertu behar dugu Orioren maniobra irteera hori, 6-6 segundo galdu dituelako Oriok, arazoren bat izan dute hor, ez da ez ona izan Oriotarren maniobra amaiera. Esan dugu, Kaiku aurretik, Hondarribi ere iruditu zaigu maniobra bukatzen hobeto moldatu dela, maxu dira gainera Hondarribiarrak maniobra egiten, baina zailtasunekin Oriotarrak. Orain Kaiku buruan Hondarribi 7-8 segundora, Urdaibai eta Orio 9 segundora. Nola aldatu den estropada, Baserri? Pixka bat lehenengo ziebogan ondoren hor binakaka Kaiku mantendu egin du eta pixka bat diferentziak atera. Eta bestetik hor ziebogorretan Urdaibai errekuperatu edo Orio galdu, eta horren ondorioz Urdaibai, Orio, Urdaibai momentu honetan denbora berdinean. Eta horre Hondarribia bere lehenengo kale horretatik pixka bat Kaiku eta beste bilen tarte hortan alik eta gutxien galtzeko alegin horretan. Oriotarra sufritzen ari dira, Kaiku buruan 6 segundora Hondarribi, 8 segundora Urdaibai. Bermiotarri buruz esan behar dugu erabakia dutela Espainiko txapelketara ez joatea. Klubean harturiko erabakia da, eta ez omen du bueltarik. Ez dago hor beste presiorik, beste ezer, eta erabaki hori zehatza da eta hartua dute, eta argi dago beraz Espainiko txapelketarako hemen burrukan 3 ontzi ditugula, Bermeok erabaki hori hartua duelako. Ez joatea, Orio pixka bat errekuperatu da, oraindik estropada dugu, Kaiku Hondarribiri 2 segundo, Oriori 7, Urdaibai 8 segundora, aurrera Oriotarren presidentearekin Juan Alegorburu. Igor Lertxundi, egunon, estropada hasiera polita, oso gogor hasten ari zarete gainera azken aldi honetan, baina zer gertatu da, une batean 10 segundutik gorako atzerapena. Ez dakiz, pasadan egia esan ziaboga nahiko ondo sartu geha, Kaikutikan segundu pare batea hola, baina hor ez dakit, atat gehanen ja diferentzia asko onditua, eta emate honezan nahiko itxaso txarra omendo esatu goi amendikan, eta horretik igual diferentziek ondituko zian, baina emate honezoen bigarren golargontan pixka daik mosten, baina nahiko ilusioak hasi geha, eta oain denbora desente atzetik, baka rekuperatzia. Sekulako bandera gozea dago hemen, eta gozeti asko. Helburuetako bat zen begiz jota zenuten hau, Kaiku oso gogor, Urdaibai eta Hondarribia ere hor daude. Hau da pixka destropa bat gu animatzeko, eta konfiantza hartzeko, beti gora gatozela. Eta egia esan ligan bandera nahiko garesti daude eta gaurko aukera oso polita da bandera bat irabazteko eta poza herria emateko. Baina esatezun bezala gozeti asko daude, Kaiku beare bai, herriko taldeare bai. Baina nik uste danen arten nahiko nivel paretsua dakaula eta gaur konsegitzen irabazti zaila izangoa, baina bintzat ez gian oso atzea gehatzen eta konfiantza hori hartze daun eta mendik aurrea hobeto suibiltzeken. Azkarrak zahar beste kontutxo bat, bigarren geratu ezkero, aurreneko 2etan geratu ezkero esan nahi dut, Espainiko txapelketa dagor, zue joango zarete, lortzen baduzu. Guk entrenadoriek egiten genuen da esantzun zama eta estropa gehiago eduki guk nahi genula pixka blokia eta hartzeko, eta guk dudik gabe ningo geha bai. Bale, zu bai. Momentu zurruti xamar dira, Kaiku eta Hondarribiaren artean dago urrea eta Espainiko txapelketarako 2 postuak hor dira, Kaiku Hondarribiri 2 segundo, Urdaibai 13, Orio 14 une honetan, eta 2 ontzi berdeak oso indartsu erakustaldi ematen ari dira. Ontzi bateko errenta Kaikuk Hondarribiren aurretik, baina Hondarribik estropada bukaera dotoreak egin ditu aurten, eta ez errez dago erabakirik, ez da gutxiagorik ere, Baserri. Ez, eta ikuskizun polita eskaintzen nahi dira, nola aurreneako baina ziabogara iristen nahi dien 2 berdeak eta Orio eta Urdaibai eta Orio ere bai, Aurretik garbi, zestaokoak Zurinagaren agindutara. Hemen Hondarribia. Itxia asko arriskatuz, baina beti bezala maxuki, Orbañano, Zamunarriz eta kuadrilla guztia. Hori da arriskatzia, eta asmatzea, noski. Eta aurretik Kaiku, bigarren Hondarribi,
Hirugarren orain Orio, laugarren Urdaibai. Baita ikusten dugu Orioko aurrekoa bere arraunakin egin dula Ziabogako lan hori. Lehenengo Ziabogako